eskutik akorde horiek izango dugu gainera oinarri eta begira nolakoak diren gauzak duela 200 urte akorde horien inbernuko auskoa ditzen zitzaion eta Elizak debekatuko dauka mira por donde no gaude akorde horiek jotzen. Beraz, akorde horien festa ospatzeko, musikaren festa ospatzeko gauzanik horrela izango da astea kontzertuarekin, txekekin, Solaroseko musika eskolarekin.